baten aurka jaietarako neurriak lehen aldiz, eta argatik aurkezten gara elkarrekin publikoki estrainekoz. Erasoren bat gertatuko balitz, erasoa jaso duenari arreta integral, arin eta egokia emateko konpromisoa hartu dugu. Horretara bideratuko ditugu gure indarrak eta udalaren baliabideak. Arreta berehalakoa izan dadin, erasotuak laguntza lehen unetik izan dezan, telefono bat egongo da martxan jaiek irauten duten egun guztietan. Eguneko 24 orduetan. Eraso matxistak jasan dituztenak artatzen aditua den psikologoa egongo da telefonoaren bestaldean une oro. Biktimari aholkuak emango dizkio telefonoz, eta erasotuak aurrez aurreko laguntza behar badu, harenganaino joango da beharrezko laguntza emateko prest. Udaltzaingoa ere biktimaren zerbitzura jarriko da, eta abizua jaso bezain laster, ari laguntzeko zeregina izango du. Erasoak izateko arriskua gutxitzeko helburuarekin, auzoen arteko autobusen zerbitzu ere jarriko da martxan jaietako 2 ostiral eta larunbatetako gauetan izango da erabilgarri ordu batetatik goizeko 7 arte bitartean. Urreta, Bengoetxe, Aperribai, Arkotza, Zuatzo eta Usansolo lotuko ditu. Gure prozedura printzipioz zerbait gertatu ezkero, batez ere izango da erasotua babestea, eta horren arabera txosnak hartuko dira, zerbait gertatu dela, eta erasotua babestuko. Hurrengo egunean, 8 txosnetan, Iturrondo plazan, komunikatu bat egingo dugu. Espero dugu jaietan zer ez gertatzea, jaia leitzuak izatea, eta denon artean jaiak erasorik gabekoak izatea, eta denok ondo pasatzea.